Bai, ninaz Luis Baraia Zerra txertudi. Eta Meinakakoa naz, ni jaio nintzen 1950ko martxoaren 17an, atzoko egunez. Bai, Meinakako eskolan, holako eskola txiki bat zan, eta zerak, mutilak gehiago zan leku baten eta neskak beste baten. Guk bene-benetako bai, eta Leongoa zan gure maisua, baina suertez horrek errespetatzen eban euskera. Eta ni gogoratzen az, gugaz zeuzelan komunikatzeko, ze guk ez ginkizien erderaz zerrera. Ikesten genuen gauzak, ikesten genuen zen buruz, eta nik ez da izelan, baina, eta berak zeuzer iztegirin bat edo bazeuken, euskerazkoa, eta guri esate euskun, hau zelan esaten dozu eta guk esaten guntzen geuka oskatzen dugu moduen, eta arek ezean identifikatzen liburuen euken nabarekin, eta no, eso es así, eta esaten iban besti modu batera berak. Han maistra bat eguan Mungiakoa, baina kanpotik etorria edo ez dakiz zer neskakin. Eta arek zigorrak eta emote utzezan, horre zigor klasikoe, badakizu, eskola garbitzeko eta txartelat edo elastune eta holako gauzek, maistrak. Eta guri holako papez. Baina ez dakit inspektoraren bat edo etorri zanien edo zeuzer esan eutzen berari, maisueri, eta orduen ezauskun ia legintzen ginen erdera zeitzen geure artean, eskola barruen. Don José Melón García. Maestra Doña Inés Martínez Ginés. Martínez Ginés. Eta Mungian edo bizizan, baina kanpotik etorria edo zan. Hori zan falangista bete-bete zan hori. Nik uste dut lan ze denporaldi baten ezauskun, ia legintzen ginen erdera zeitzen geure artean, eta hasi ginen gauze batzuk esaten, zelako disparatiek esango genduzen guk, eta gero konturatu zan guaz, ez dagoela zer eginik, teitxioskun lehenko moduen euskera zeitzen genuen, beti. Bakarrik ikusten genuen erderaz, liburuak eta erderaz ego zalako, eta hola ikusten genuen. Beste guzetxuet esan gure horren maisueri buruz. Hori, maisue, nik horretzapen oso ona daukot horrena. Noizian baina emote oskun zerabe. Mimena erabiltzen eban. Eta aregaz eskueolan ipinitean, noizian behin, baina ez gogor. Eta gero gu seminariora edo Karmeldaren kolegioetera joan da gero, jakin genduan maisu hori alkatiek eta badiek alkar hartute Meinakatik bialdu einebela. Zegaitik, itxurean ez komunisti esan. Eta umiek azegoteko dana dela horrek errespetu itzela eutzen gure fedeari eta gure zera. Eta domeketan goizeko meza eta beranduko meza egoten zan esan eusi egoten zienan, eta goizeko meza etorten zan bera, eta gurea zien jartzen zan. Eta berak ez zegoen sinesten, baina han egoten zan errespetu guztiz. Eta bateren bat txarto portatzen bat zan elizan, urrungo egunean eskolan zigortu edo itxen eban, eta esan nahi dut, berak ez zegoen sinesten
solteru esan, ezaban sinesten, baina gero bialdu ineben. Eta Santanderrera edo joan zan, eta ni pena hartu neuen. Bueno, guk Karmeldaren artien zera eguan, disiplina eta irakasle asko eta beste giro bat eguan. Eta aldi askotako jenti egongo zan, 150 ume inguru egongo ginen. Eta han, entzuten genduan gainera, alde batetik, gauze ederra zan, euskara mota ezbardinek entzuten ziren, askoitiarra ziren, piloa ziren, eta hemen Markinen gurukoa bai batzuk, eta alde guztietakoak, ero Naparra bai, Naparra euskaldunak eta erdeldunak danetik egoan. Eta hori esperientzia daukat, euskaraz entzuten zalaan, eta gure irakasleak euskaldunez ziren, klaseak ziren erderaz, normalien latin, gramatika castellana, geografia, ciencias, zoologia eta olako gauzek, eta matematikaz, horrek erdera ziren. Aztien behin eukitzen genduan, beren-bereki euskara eukitzen genduan. Eta gero doktrina eta erlijioa be euskara eukitzen genduan euskaldunok. Guk euskara ikasi genduanan zera erabiliz. Grin anaien ipuñak, aita Hipolito Larrakotxeak alemanetik itzulitakoa, liburua. Grin anaien ipuñak. Eta gero, noizedua amaitu, eta ona Markinera etorten zan. Eta Markinen urtebete egiten zan. Eta hemen osotzen zan batxilerreko hori, formazio hori, eta gero formazio barrukoa edo erlijioso formazioa eta gure gauzak, eta hemendik Gasteizera, eta Gasteizen 3 urte filosofia. Filosofia. Amaitzen zanien hori, 3 urte horrek amaitzen zirenean Begoñako Karmelora, eta hor zan 4 urteko teologia, eta gero ordenatzen ginen. 1976an, martxoaren 12an. Orduen, pasatu dire 53 urte. Urte horretan niretzat hori Martiko hilea zoriontzua. Alde batetik neure urte betetzea, gero ordenatu egin ginen eta beste gozeren batzu bebai, eta posik. Markinera etorri nintzenien, hemen kalien euskara ia galdute eguan. Markineko kalien, kale hartien. Eta orduen ni etorri baino apurtxuen lehen hau, hemen komentuen berton sortu zan bertsolarien bilera, bertsolarien egune egiten zan hemen, pilarik egunean, hemen aurrez aurre guarda zobilek geunkezan, aurrez aurre dau osasune etxea, Osakidetzako zentroa, ez da? Horreguan kuartela. Eta horrek pilarik egunean eurien jai handia ospatzen eben. Eta hori aprobetxaturik, hemen eguan nagusi eta urte askoan egon izan zen askoitiar bat, Manuel Juaristi euken izena, erlijioso, hemen herrian ezagutzen zen Aita Miguel Maria izenez, gu noiz edo joaten ginen normalen izena aldatu egiten genduan. Eta holako oiturak egozan, bakizu. Eta orduen
hori izan hemengo superior hainbat bider izen zen, eta euskaltzale handia, idealista eta zera zen, eta horre sortu eban zerutxu ikastola. Eta movimentu zerak, eta bertsolari egune bai. Eta orduen horrek gauzak, klaro, bertsolariak alkartzeko, orduen alkartzea debekatute eguan, frankismoaren denboran, eta orduen euren artien alkartu eta apurtzu eta giro gozoan egoteko, eta bertso batzuk kantatu eta holakoak egiteko, eta gero orduen komentu baten alkartzen zirenez, izaten zen, mesa bat emoten zen, hildako bertsolarien, urtearetan hildako bertsolarien alde, eta holan egiten zen. Eta jai hori interesanti izaten zen. Gero, mesa horren ondoren, hitzaldi bat egoten zen. Hitzaldi bat egoten zen. Gogoratzen naz, hitzaldi horretan, hemendi pasatu zirela hitzaldiak egiten jente interesgarria. Alfonso Irigoyen, bi bider edo egon zan, Joan Mari Lekuona, Hernandorena, Aranalde, Mikel Zarate bera, egon zan hemen hitzaldi egiten, bertsolari hitzari buruz, Mikel Zarate bera, eta gero Salvador eta Matxinbe egon ziren hemen egon ziren, alkarte ziren pilo bat, Basarri eta Ustapide ez dut uste, bertsolari batzuk zera ziren, eustaria ziren. Eta egun horri orduen liberatzen zen eiza, baimenak emoten ziren eta ibiltzen ziren euren egune. Laskao txiki ez dut uste, baina beste batzu ospetsue Basarri eta Matxin, zera eta gero Salto esate dutzen bat, Goizuetakoa, Narsbarte. Horrek euren banketea itzela eukitxe bene horrek guardo zobilek eta horrek eziren enteratzen. Bueno, igual enteratu ingo ziren, horrek susmo hartzen eben danari. Abertzale kutsuko gauzeri useina hartze dutzen horrek. Baina, igual ez ikusi ingo eben euren jaizizalata eta tranquili biltzeko. Egon zan halako jantoki handi bat eguan. Eta bertsolariak hasten ziren punta batetik bestera bertsotan. Izetezan gauze ederra izetezan ze eurek giro gozoan pasatzen eben egun hori. Eta askatasun osoagaz, frankismoaren eta polizien bilurrik ez zerbari botatzen zituen botatekoak. Hemendeko eta apunteute bai. 1976ko urriaren 30ean Aita Miguel Maria esaten gehuntzen hori, eta hemengo bertsolarien eguna eta ikastola eta sortu zituen fraile hori, horrek ni etorri barri nintzen gazte-gaztia, eta bera euskaltzali ezalez, euskal gauzetara eroten nindun. Eta egun horrete fetxa honetan, zan Duranguko azokaren estrenaldia. Eta Mairuren estrenaldia Duranguko azokan bertan. Eta Bizkaiko bertsolari txapelketaren finala. Eta han, ni nindun ezagutzen Mikel Zaratek, baina Miguel Maria Juaristi arekin nenbileni eta etorri zan gugaz berbaitera. Eta abitu egazte guan, nire bai, orduen abitu egazte jazten ginen,
eta guana etorri zan, eta orduentxe liburutxu bat horrek eine ban, Erlegino liburua, gure salvazio egintza izenekoa liburua, historia sagrada edo olakoa. Arrin zirriborroa edo ondino argitaratu barik euken. Eta oneri Aita Migel Mariari konsulta edo alako aholkuren bat eskatu zen zelan ipini, izenburuei ondo deritxon, gure salvazio egintza eta olakoak. Ni enaz asko gogoratzen, asko gehiago, gaina hantxe ikusi nuan lehenengo aldiz Mikel Zarate. Gazte ulie zera, ondulaue eta gero animoso zan bera, idealista ikusten zan, alaia, holan ikusten zan. Urte berean, baina beranduago, gu bisok, hau Miguel Maria Juaristi, Manuel Juaristi zan, baina Aita Miguel Maria esaten guntzen, eta biok joan ginen zerera. Eruan ninduan liturgiako itzultzaileen batzarra. Donostin edo uste dut izen zala. Eta han alkartzen ziren naparrak eta zerak, euskera kontuen jakintzue direnak, baina abadeak edo erligiosoak zirenak. Eta horren artien zegoan Karmelo Etxe Nagusia, Mikel Zarate, gero Amundarain anaiak, Marcos eta Dionisio Amundarain, Lucas Dorronsoro, Fernando Mendizabal, Manuel Lekuona eta Joan Mari Lekuona, beste batzuen artien, horrekin gogoratzen az. Han egozan, horrek, eta han ezaguten itxun. Beste momentuat, Mikel Zaraterena, Euskaltzaindiko Arantzazuko bilera izan da gero, 78an izan zen bilera hori, eta ni horren ez nintzen izan, baina handik 10 urtera euskara batua zertan dauen edo zer zuzendu behar zen eta holako azterketa sakon bat egin nahi izan zen, 10 urte horretan zer egindan txarto, zer egindan ondo, nondik joan behar daben, eta ja erabakiak ze orduen behin-behineko aholkuak edo ziren, eta handik aurrera aholkua baino gehiago izango ziren edo Luis Elizalderen omenezko jardunaldiak 3 egun edo guztio zirela. Eta han Mikel Zarate urretik zertu neuan entzun hitzaldi bat, bebai, danak esan eben hitzaldi ederra izan zala, oin euskara batua itzu-itzuen nahi ebenak, edo bide horretatik doaznak, apurtxuet ikusi eben hor ebilela, eta berap esaten dau, autortzen dau, niri esaten dauzte, ur bitaran abilela. Eta, klaro, eske Mikelek ezeban nahi euskara batu hotz bat eta hor ofizinako bat egitea, bulegoko bat, euskara batu artifizial bat egitea. Euskara batua nahi eban euskalkien oinarri gainean erekitzea eta euskara batu bizi bat izatea eta naturalki euskara landu bat lortzea euskaldun guztientzako. Momentu bat zen emoten eban, hau euskalkien alde dabil, apurbet disimulos, baina gogor defendidu eban euskara batua beharrezkoa dugula. Euskara da sustantiboa eta gero batua adjetiboa da. Adjetiboa da, hemen hitzaldi honetan esaten dugu hori bai.